hasi zela orain dela 5 urte edo, ze gu beste talde batekin ere baita lan nuen. Eta pixka bat, oraingo ordenagailua dela, proiektu telematikoa direla, eta berrikuntza teknologia guztietan pixka sartzea, ez? Orduan, komunikatzeko beste modu bat zela korreo elektroniko. Eskuz idazten dugu, ez gehiagi, eta pixka bat, umea jakiteko beste modu bat zela komunikatzeko edo elkarri idazteko, berriak emateko. Eta, antolatu izan du berritzeguneak, eta nola Gipuzkoa mailan den Lasarteko berritzegunetik etortzen da. Ikasturtea maieran prest barima zaude izena ematen da, izena ematen dute nahi duten ikastetxeak. Eta gero, bilera baten bidez, antolatzen dizu ze ikastetxe dauden, ja beraiek antolatzen dute baita ere zeinekin, normalen saiatzen die gertu daudenak edo guri aurten adibidez, guk izan bat okatu zaio baino, gertu xorro daudenak, gero elkarrekin baita ere ikusteko. Honek baita ere da korreo elektroniko bidez elkarren berri jakitea, eta gero, pixkat hori zabaldu, baita ere, beraien ikastetxea ezagutu eta haiek gurea, ez? Eta horregatik saiatzen dira lan gertuena. Gela nola hartzen den proiektu hau? Hasiera baten, hasiera izaten du guk egiten dugu olentze bortikatzen dugu oparia, pelutxea. Eta pelutxe horrek eskutiz badakar, behatzen den aurkezten du, era desberdintzen dugu, parten ari ezin dugu, bera aurkeztu da zein da, nondi datorren, beste batzuk adibidez, etorri da eta beraiek jarri dute izena, beste batzuk adibidez aurretik etorri da eta erabaki dute harrekin lantxon bat egitea, proiektukaran lan itzen duten ikastetxeak, eta gero saldu pelutxe proiektuan barruan dagoela. Eta behin olentzelok edo ekarri duenak, azaltzen duenen, azten elkarrezketan beste ikastetxeekin. Aurret berrizementek esatik zentokatzen zaigun, ematen dugute korreo bide bat, bakitza dut gurea, dut eta berai, eta dira gutera biliko dugun korreoa. Eta, ilusio hondik inatzen dut honean. Beregintzako da beste kide bat bezala, ez? Gainere, hilako bat, eta esaten zaien nola etxera eramango duten, etxen etortzen dianen kontatzen digute etxen zer egin duten, baita ere balio du gutxitze egiten duen zertxo bai gehiago hitz egiteko, eta harreman oso politia sortzen da hor beraien artean. Gainere oso ondo kontrolatzen dute, zeinek eraman badu, zeinek ez, aprobetxatzen dugu arduradunak eramateko. Porretan adibidez, esan duenik eramango nuela, eta sarre egon zien, baina hainbeste egun eta hola, eta gero, gustora gelditu zin baita nik eramangoelako, eta nik saltxa pixka sartu nire ez, nire etxe semeak oso dozen zutela, eta holako zera, eta baina gustora gelditu zien. Eta, kontatzen dute bere gauzak, zer egin duten, zer egin, eta, hasiera batean gu daukagunen pelutxea, beste kontatzen digute zein dira, nahi egin bezala da, zein gara gure gelakidea, zer egin nolako, gure pelutxeak, eta beraiek kontatzen dizkute bere gauzak, eta ze ekintza egin dituzten, beraien izenak, argazkin bidez dukaketa egiten dugu. Eta gero, bi hilabete pasatu ondoren, trukatu egiten dira anpinak, pelutxeak. Guk aurten adibidez, korreoz behar ditugu. Beste urte batzutan, ikastetxe bat etorri dira, eta oso politia da, ez da hola posibilitatea. Eta honean, daukagun komunikazioa da, beraiekin eta gureak zer egin duen, handagoenak, eta guk kontatzen dugu bera iran zenuz eta bidean. Eta horti pizka historia, zekintzak afunda, eskutitzak izaten dira, normalen hasten egin duen zerbait, bainauteria eta zertak mozoratu ginen, liburu eguna izan nanean zeitu kontatu duguten, beste batzutan baita ere igual, beraiek etxetik ekartzen badute eskutitzaren bat idatzita, eskaneatuko hori bidali,
Eta, bueno, arraro iken zaien, erlingo baten ekarrizun batek eskaneatuta eta marrazki eta eskanatu nosa, da, hemen dago, horrela gehi barruan dago, eta hemen jarriko eta, bueno, fantasia ez da, baina hori nola da ez, guretzako ez zaila da ulertzen, bera egitzeko, baina, bueno, juten dala ez, eta jasoko dutela. Gero, aprobetxatu zau dana, eskutitza idazketa, irakurketa lantzen da baita ere, eta, bueno, pixka bat gurasoak implikatu nahian ere, bialtzen ditugu eskutitzak, bai guk idazten ditugunak, eta bai bereinak jasotzen ditugunak. Eta, pixkat irakurketak bainarekin sartu dezakezu ez, eta, bueno, letxean lantzeko modu bat. Baita ere, gauza asko egitezke, jendezko egiten du, agendarena, urtez dugu egin, baina, oian datorren ikasturtean pentsatuko dugu eta agendatxo bat egin gaun artean, eta ematen kontau bakarrik egin zertxo bat idatzi. Horre de gurasoen implikazioa dugu, zen beraik ezakit idazten oraindik. Orduan, lagundu bat diete, edo transkizio bat egin behar dute. Eta, bueno, harremanetan beste ikastetxearekin, ja berritzegunean bilera egiten dugunean nola izendatzen diguten ikastetxea eta ze tutore da gurekin dagoena, bai korreo elektroniko bidez, edo baita ere telefonoz. Eta horti, pixka bat. Eta, bueno, valorazioa, polita da, nik bigarren aldia da egiten lantzen ere izela. Eta umeak oso sartzen dira panpinarekin. Harrakete panpin badala, baina kontatzen dituzte gauzak, benetan gertatuko ditzaio bezala, Eta berein hartzen dagoen harreman goxotasun hori, ez dakit, handik fantasio hortan daude eta oso ondo onartzen dute. Pena da, hemen bukatzen dela, bosturtekoan, urten baten jarraitu da, jarraitzen dute horrendik fantasio horrekin. Herria lehenengo mailan bukatzen dutitzeke, baina hor gelditzen dela bosturtekoan. Eta, niretziko oso guztora nago. Aukera gehiago ematen ditugu, ez dugu blog bat edo sortu da. Presta bin bada eta ez dugu egin, baina, bada horri aldea esan zuen elkarrekik.neten sartu ezko, sartzen da bloga eta beste ikastetxetako panpinen aurkezpena, eta materiala bada.